Todas las cámaras. Venga, para a ver, no, deja un poquito de espacio. Venga. La foto delante de Cristina Oriz. Bueno, aurten ere etorri gara BBVaren aurkako plataformak salatzeko BBVaren burua odolez zikinduta dagoela. BBVak Espainia arrestatuko bankuen arteko lehenengoa da armamentuaren finantziazioan, baita ere finantziazio armamentu nuklearren finantziazioan eta gainera ingurugiroarekin kaltegarriak diren hainbat megaproiektuetan finantziazioa eskaintzen dio eta megaproiektuak ingurugiroarekiko kaltegarriak dira eta bakarrik baizik eta giza eskubideen eta eskubide sozial eta laboralen urraketan parte hartzen duela. Zialen erdian gauden honetan banka pribatuak ikaragarrizko dibidenduak eta onartezinak diren soldatak banatzen jarraitzen ditu bere kargoen artean. Eta hau egiten duten bitartean, sistema finantziero honetako gestoreak gastu sozialaren murrizketak bultzatzen ari dira. Sistema publikoaren kontra jotzen dute eta lan eskubide minimoen aurka agertzen dira. Horrela, jendartearen gehiengoa pobreziara kondenatuz. Langabezia eta kontratu miserableen bitartez pobrezia inposatze ari diguten honetan, onartezina da gure diru publikoaren bidez banka pribatua elikatzea. Are gehiago, diru hau guztia beren aberastasunak handitzeko erabiltzen ari direnean. Labetik, sektore finantzierorako ere alternatiba badaudela defendatzen du. Bankaren kontrol publikoa eta bere gestiorako irizpide aldaketa oso bat beharrezkoa da. Guzti batzuen, diru gotzearen aurrean zerbitzu sozialak lehenetsiko dituenak. Ez dugu inolako zalantzarik. Aberastasuna badago, lapurrak dira soberan daudela. Euskal langileak erabaki du, lapurrei ez, inposaketei ez. ¡Reforma laboral! ¡Para la patria!